Aitzibarra Armendia, lotxatia zarela. Bai. Bai. Benetan, eske ez dit inork sinisten baino ba naiz. Bazara? Bai. Horein lotxatuta zaudez? Ez, oain ez, badakidalako nun nahon da zertaran atorren, baina kalean harrapatzen banauzu eta oraindik txip soziala piztu gabe balima daukat, askotan igual, bai, lotxatuta egoten naiz, sentitzen naiz, edo talde handietan ez eta asko hitz egiten segunda nola nahon. Exigentea ere bazara? Bai, gehiegi batzutan. Autoexigente? Bai. Gehiegi. Bai, latigoa beti prest, terapeutak esaten dian bezala. Bai? Bai. Bai, norbaiti entzunion esaldi bat eta iruditzen zait niretzako oso esanguratsua dela, nik nire lagunei hitz egingo banie, askotan nire buruari hitz egiten diodan bezala, ez dakit lagunik izango nuken. Hain gogorra altzara? Bai, oso. Zure buruarekin? Bai. Jarraitzen duzu horrela? Geroza gutxiago, iruditzen zait adina badala rango oso garrantzitsu bat, zure lekuan jartzen ikasteko, barkatzen ikasteko, baina kostatzen zait, bai. Baina esan zenuen, jendeak serio ikusten baldin bat zaitu, arraro samarre edo norbaitek zerbait galdetuko dizula horren inguruan. Normalean beti irrifartxu da zaudelako. Bai. Baina zuk ere, serio egoteko momentuak ere badituzu. Claro, bai, eta egia da, natural ateatzen zaidan zerbait dela irribarrea, ez dut pentsatzen, oain irribarre ingo, atera egiten zait, eta egia da, normalean, naizela, baikorra edo positiboa, baina serio egoteko momentu asko dauzkat baita ere, eta jendeak galdetik egit, ondo zaude? Bai, jode, irribarre itxari utzi diot, ez daukat eskubiderik hortako, baina gero askotan, igual sare sozialetan ere gertatzen da, argazkire bat jarri seria, eta beti dago, tipikoa, sonria un poco, baina zuk esango diazu zerrein behar deten. Hala eta guztiz ere begira, hau zuk esan duzu. Askotan tokatzen zaigu, barruan egarrez dugula jendeari barre eginaraztea. Bai, eta umorea askotan eretzat izan da terapia handi bat. Ze, zu barrutik egia da askotan triste egonda ere jendeari barre eginaraztea tokatzea izunen, emanaldi batean adibidez, edo telebistako saio batean. Zerbait pizten da, hor, jendeari barre eginaraztea da zerbait oso indartsua. Nei boteretsu sentiarazten hau jendea barre egiten duenean, edo jendeari barre eginarazten diodanean, eta horrek nolabait kutsatzen du zure barruko energia hori aldatu egiten du. Eta iruditzen zait barrea bera eraldatzailea dela zentzu hortan, ez bakarrik arma importante badalako gauza asko kontatzeko baizik eta energiak eraldatzen dituelako. Barrea boterea da. Barrea boterea da? Bai. Serio egoteko arrazoiak ere guztiok bezala badauzkazu. Danok bezala, bai. Eta niko gogoratzen dut, lehen egiten behin galdera egingo dizut, zen moduz zauden? Eta oain zergatik galdetzen dizudan, esango dizut. Aitzi berzuk, duela 3-4 urte, inflexio puntu bat izan zen zuretzat, zergatik, suizidioari buruz hitz egin zenuelako publikoki. Bai. Zure bikoteari gertatu zitzaiona kontatu zenuen publikoki. Nola zaude? Ondo nago. Bai, ondo nago eta lanean jarraitzen dut. Askotan nire burua zaintzeak besteak zaintzeare badakarrelako. Biziraun elkartearekin harremanetan jarraitzen dut, nire aletxo aldeten moduan jarriaz, baina iruditzen zait garai hontan inoiz baino gehiago bisibilizatu behar den zerbait dela. Zerbait ez geha ondo egiten, gure gazten artean lehenengo heriotzak kausa suizidioa da. Zerbait gaizki egiten egia, gizarte bezala porrota da, hori. Iruditzait oso gizarte individualista sortzen egiala, batez ere sare sozialek dute horren errua, eta gaztei iriki dizkiegula leio pila bat kanpora, eta barruko leio guztiak isten ari zaizkiela bezala, badago konexio falta bat, eta horrek bildurra ematen dit. Batez ere gazteekiko, gero egia da suizidioa adin guztietan gerta daitekela, baina belaunaldi oso bat harrapatzen duenean, zerbait gaizki egin dugun seinale da, dudari gabe. Suizidioa tabua izaten jarraitzen? Bai, noski. Zuk nabaritzen duzu? Bai, nik bildurra handiarekin kontatu nun, eta ez da izan gaina zerbait iskutuan eukina izan detena, baina
besterik gabe ez dut publiko egin, ni ere nitzelako konstiente askotan arpegi publikoa izateak badakarrela erantzukizun bat. Eta momentu horretan esatea erabaki nuenean izan zen neska batek idatzi zidalako Instagrameko mezu bat, pribatura, esan ez bere nebak bere buruaz beste egin zuela, eta gustatzen zitzaiola nik ze jarrera hartzen nuen horren inguruan, nola barrez ikustea gustatzen zitzaio, nola nik bestei barre eginaraztea gozagarria zen, eta orduan erabaki nuen. Agian enaiz guztiz gardena nire sare sozialetan, eta ez daukat inongo obligaziorik gardena izateko besterekin, nire bizia da, eta nik erabakiko dut. Baina nolabaiteko erantzukizun bat sentitu nuen, erantzukizun morala esan dezagun.